Beatriz Egizabal Oiokiegi. Lasarte, ipuin kontalari, narratzaile eta klaun aktorea. Ingurumen osasun modulua ikasi zuen Arrasaten, eta lagun aron hasi zen arlo horretan lanean. Hala zebilela, oiularik ipuinak kontatzeko antolatutako ikastaro batean parte hartu, eta berehala hasi zen ipuin kontalari. 1988an ekin zion hain zuzen ere, ipuinak kontatzeari. Bere lanarentzat lagungarri izan zitekeelakoan, magisteritza ikasketak burutzen hasi zen, eta berriro ere oiularik antolatutako ikastaro batean murgildu zen. Oraingoan, klaun ikastaroan. Klaunarekin pixkanaka maitemindu zen, eta oiulari klaunen aritu da urteetan. Horrela, 2005 urtetik dabil oholtza gainean. Besteak beste, Cesar Marcos kidearekin kontu kantoi taldean dihardu. Lan hauetako askotan, feminismoa dute ardatz. Ipuinetako estereotipoak irauliz eta iruditegi berriak sortuz. ...2006an, Ane Labaka bertsolariarekin Lasarten antolatutako ekitaldi batean egon, eta elkarrekiko sentitzen zuten miresmenak, 2017an, erradikalak gara ikuskizuna sortzera eraman zituen. Biak improvisaketen mundutik etorriak, sorkuntza prozesu eder eta fluido batean sartu ziren. Bertso eta bakarrizketa uztartuz, urtebeten 36 plazatan ikusteko aukera izan genuen. Orain bigarren zatia eskaintzen ari dira, erradikalak ginen. Formatu berdinean, eta gai berdin eta berri batzuk uztartuz, Euskal Herriko plaza ezberdinetan ikus ditzakegu. Azken Donostia antzerki saria banatu zen galan ere, bertan izan ziren beraien umore eta hausnarketa eginaz. Eta gaurkoan, gurean dugu. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Bea Egizabal. Mila esker. Arratsaldeon. Bueno, zenbat informazio. Bai, orain galdetzea egokitzen zaigu, Oianak denarekin asmatu duen, Beatriz. Bai, baina txundituta ja, hasierak hori, eta nundik atea duteni, bai, badenakin asmatu du, alaxe izan da. Bueno, eskerrak. Eta bai, baina harrituta. Ez zaite harritu, eserita zaude, egon lasai, eta gozatu. Galdera bat egin behar dizut nik, Beatriz, eta pentsatuko duzu, horrelako sarrera eta gero, horrelako informazio bilaketa eta joskuntza eta gero, haze galdera egingo didan honek, baina gure saioak bigarren kafe izena du, tarte honek kafe hutsa izena du, eta guk galdetzen dizueguea kafe zaleak zareten, ala ez? Ba izan dakoa naiz, baina... Jau da, adinaren historioa, ez? Ja ez hartzen, ja ez. Lasai, ondo sentiaraziko badizu, jende asko kontatu digu gauza bera, eta batzuk aski gazteak zirelarik. Eta egon lasai, Beatriz, bakoitza etxean zaude, eta inor inguruan balin badator, eta zuk natural, hau ez larritu. Bai, jazta, bakarrik nago, baina azken bat falta zitzaidan. Egon lasai, gure... Etxea usteko eta jazta. Alako xeagea, etxeko moduko saio bat egiten dugu. Bai. Bueno, Bea, azkenaldian, agenda aipatzen dugun bakoitzean, hortxe zaudete, erradikalak ginen, beti esaten dugu, ez? Asteburu honetan kasualidadez ez duzue, baina hortxe. Aipatu dut nik Lasarten kointziditu zenuela Ane Labakarekin, eta uste dut aurretik hori miresmen hori bazeniotela elkarri, eta askotan izaten da, ze gogoa zurekin lan egiteko, aia zerbait egiten dugun. Eta holako zerbait eon omentzan hor, eta hortik atera zen, erradikalak gara. Nolakoa izan da prozesu hori, nola hasi zineten lan horretan? Bueno, egia esan, bai, nekin izan zan, Lasarten egiten da urtero udaberriko bertso saioa, eta hor, saio bereziak deitzen dituzten horietako da, bain ikasi den daudela bertso saioak eta bereziak, berezi horietako bada, eta uztartzen dituzte urte desberdinetan, bertsoa eta dantza, bertsoa eta antzer, esparru desberdinetakin, uztartuta bertsolaritzarekin. Eta urte horretan, esan zidaten bakarrizketak, uztartu nahi zutela bakarrizketarekin. Eta orduan ni aurkezle moduan edo, ez,
nik bakarrizketak ez nituen egiten, nik kontalari bezala aritzen nintzen, gaina egia da, askotan deitzen zuten, da bakarrizketa bat daukazu, eta hor, ez dakit oso ondo zerratik, baina beti bereizketa hori ez kontalaria naiz. Ez da bakarrizketalaria ez. Eta ere, ikusten ditunakola, ez da ere izan, hola ere mu bat gehiegi erakarri nahuena, 2016 arte, noski. Eta proposatu zidatenean, herrirako, ez dakit, eta gainera esan zidaten, hola, Eba Atxek egiten duen antzeko, hola, presiori gabe. Baina, bueno, baina herrirako nola zan, eta, bueno, bada, venga, pues ya está. Zaiatuko naiz, eta orduan, nik idatzi nitu nire zatiak, eta hane, zegoen bertsolarien artean, Andoni Egaña eta Maialen Lujambiorekin. Bueno, egin nun, izan zen esperientzia oso ona, gustatu zitzaidan pila, oso eroso, eta bertsolaritzarekin uztartzea ere, ondo joan zen. Orduan gu, eta biok ezagutzen gara, herrikidea gehalako, oain, bere ama izan naiteke, hori ere aipatu da. Dena ez dago kontutu beharrik, Beatriz. Baina ez dugu, ez dala taberna ginotako inziditu degula, zen, bera sartzerako nila ateratzen, ez? Baina, genuen bata bestearen berri, nik bertsolari bezala ezagutzen nuen, gaina oso txikitatik, bere pixkat, hasieratik ikusiet, eta berak ikusi nindun edo kontatzen edo, orduan, eta gero, talde feministetan edo konpartitzen genitun. Orduan egia da, baietz, eta improvisazioaren aldetik, zegoela hor, polita litzateke, baina ez genuen inoiz, aurkitu, ez aukera. Orduan, holaxe izan zen, eta hori eta gero ja esan genuen, hombre, hemen badago zerbait. Eta horrela erabaki genuen, udaberriko bertso saio gura eta gero, zerbait elkarrekin egitea. Bueno, importantea da ere, lanku bitartez, beka bat zegoen, orduan, horrek ere lagunduzun, ja badakazu, ez dakit, batzutan behar da, ez, koma itzaki bat edo helburu bat, guazen bekara aurkeztea. Hola, izan zen. Eta orain bigarrenarekin zabiltzate, erradikalak ginen, batzutan esaten da, bigarrenak ez diainonak izaten... Nola bigarren hau? Nola ikusi zenuten bigarrena egiteko? Bigarrenarekin animatuko gara. Egia... esaldi guztik hasiko ditut, egia da. Ez genuen espero erradikala gararekin gertatu zana guk ez genuen espero. Guk beti esate genuen zerbait duina egin nahi dugu, eta hori zan minimoa duintasuna. Eta lehenengo saioetan konturatzen ginen zerbait bingo aldiz jartzen ginen laultza gainean, ni gauzasko egin ditut eta nek ere, bai. Eta konturatzen ginen zerbait gertatzen ari zala publikoaren aldetik, baina ez genuen oso ondo ulertzen, ez? Eta, orduan, arrakasta, ez dakit arrakasta deitu, edo, arrakasta dituko diot, gala izan zen. Ez que gero bakizuen, autoestimak eta ziurtasunak, landuin behar ditugu, baina egia da, ala sentitu genula. Eta, claro, egun saio baino gehiago egin genitun, orduan, hain ondo funtzionatzen, hain gustora geunden, ikusten genuen horrek funtzionatzen zula, jazan, jarraipena behar du. Egia da, egia da berriro ere, egia da. Ni kontalari bezala, ohituago nago, ipuin batekin ez dakitzen badenbora, baina bertsolari batentzako, bi urtetan, bertso berdinak kantatzen egoteak, oso gustora, baina nik usteanek ere, bertso berriak, kantatzeko beharra edo gehiukiko. Biona zan. Eta, gai berriak sortzen ziren, ez? Feminismoan, biak gaude eguneratuta, ez? Esan daitek, jarraitzen ditugula, feminismoan ematen diran, ez da, eta zan gai berriak daude, eta gai berriak sartu nahi ditugu. Orduan oso natural zan, ja urte eta erdi pasata, apuntatzen gindoa, zen benga, bagai hau. Orduan transizioa ere,
Ba, holaxe izan zen, baina utzin behar da bat eta bestearekin hasi. Nei asko kosta zitzaidan hasieran, Nik hor, oain ez daituztet ikusten, ez dakit zuek egiten dezuen. Bai, guk egiten dugu. Bale, ja, da sorpresa. Orduan, karo, nik esaten nuen, hau, honeko ondo funtzionatzen du, zuek esaten dezutena, nola sartuka gara bigarren batean, ziurtasunik gabe, baldago bigarren zati honik, orduan kostazit zaidan, erabakitzea ez genula erradikala gara gehiago egingo, nik esaten nuen horruzten deu, eta ikuste badeu, honek ez dula berdin funtzionatzen, berriro gara egingo dugu, Baina badago bigarren honik, ez da? Ze funtzionatzen ari da? Bai, asko, guain adibidez, ja, ez, hasiera batean nik esaten nuen gara izango, nik ez da astuta daukadala, baina orain ginen egin nahi dut, orain da ginen, ez? Orduan, hori oso era naturalean, biak ikusi ditudarentzat edo irudietan ere ikustait, formatua ez da gehiegi aldatzen, mantentzen dugu, ez ginen jarri ere zerbait oso desberdina egitera, estenografia aldatzen da, gaiak aldatzen dira, bestuario, baina formatua bien arteko elkarrizketa bada. Eta, aurrera egin genuen horrekin. Eta bai oso gustora gaude. Aipatu duzun bezala, gai batzuk desberdinak dira, beste batzuk sakonago landu dituzue. Gai horietako batzuk aurreratuko zenizkiguke? Horrela pintzeladatxo bat? Zer lantzen duzue erradikalak ginen berri honetan? Ginen, berriak, gaiak berez, edo beste ikuspuntu batzuetat, ez berriak dira, asko zen, guk garan, asko hitz egin genuen, bertsola, hasiera batean zen bertsolaritza eta bertan, hausnarketak, ez? Feminismotik, eta orduan, zati bat bertsolaritza zen, euskal gintzan, ere, gero violentzia edo zian orokorragoak. Eta nik uste ginen hontan gehiago ja gu gorputza aipatu dezulen, eta nik uste bigarren hontan ere hasiera bat gorputzetik zijoan. Ze gertatu zen, elkarrizketa batean gararako esan ziguten, hola, bapatean galdera bezala. Ta nola egiten da, ez, lan intergenerazio? Hola, intergenerazional, edo generazio desberdin, belaunaldi desberdinetako. Izan zen, lehenengo aldia, que gero esatezu nola ez ginen kontuta, baina guk hori ez genuen, ez ni, ane gaxu, baina nik galderarekin izan zen, ostia, ezkegia da. Baina ez genuen nola bizi gara. Orduan horrek ere bai eman zigun bidea ginenentzat, kontutan hartokian nolabait bai ikusi zitekeen, ez? Neska gazte promesa eta ja heldutasunean dagoen, eskemakumea, ez? Orduan ja, horrek ere jolasa ematen zuen, elkarrizketa horretarako. Eta orduan hori gorputza edo behintzat ja gugatik, eta gero, lantzen ditugu, gogoratzeko, baina, sexualitate, gorputzaren aldaketa, ez? Keda pixkat, badinakin gertatzen da, jakin dezazuen. Gero, merkatua, patriarkatua, ez? Ere, igual, ezkerreko mugimenduan, ez? Zer gertatzen da hor feminismoarekin, zer... Horri guzti horri xirikatu edo maigainean jarri eta hausnarketak egin. Eta gero, violentziare bai, baina kasu hontan gehiago komunikabideetan, ez? Jasaten dugun komunikabideetatik emakumeek jasaten dugun violentzia eta hori azpimarratu. Horti dijoa eta hori, gaiak berez, patriarkatua, esan behar nizuen patriarkatua, eta gero zehar lerro bezala feminismoa, baina patriarkatua hitzarekin bada argi gelditzen datzen feminismoa dagoela, baina gero ere kontsumismoa eta sistema kapitalista, eta hor, zehar lerro bezala, baino ikuspegi feminista batetik. Gai asko. Orduan gaiak horti.
Eta izenburua bera, erradikala gara, edo erradikala ginen, baina nik uste dut izenburuaren inguruan, gure aurreko asteko gonbidatuak sakonago galdetuko dizula, beraz, bere galdera entzungo dugu zuzenian. Entzun. Gara. Aupa, bea, kaixo, bueno, aupa danoi, ez geha zautzen bea, eta izan ere ez dut ikusi erradikalak ginen, ez nuen ikusi erradikalak gara ere, baina denbora berbalak jokatzen dituzuela ikusita eta generoak asmatzeko gai zaretela eta nahiko futuristak izan zaitxezketela ikusita. Zein uste zudiala erradikalak izaten jarraitzeko bete behar dian baldintzak? Ez da hori ona otxarra den edo erradikalaren inguruan ideia berdina dakagun, baina ez dut ikusi, hori ere ja. Baina hori da nire galdera. Zein uste zudiala erradikalak izateko bete behar dian baldintzak? Bueno, Beatrizi azaldu barri dugu, galdera Andoni Mendizabalek egin duela, aurreko astean beha izan genuen protagonista, eta batez ere antzerki munduko eta arte eszeniko munduko argiztatzailea dela bera. Eta urrengo astean Beatriz zuri eskatuko dizugu, galdera bat gure urrengo asteko gonbidatuarentzat. Baina hori iritsiko da, orain Andoniren galdera dieldu lasai. Guain horrekin urduri, esango dut, eta ez badet ezagutzen, zingo dut, jazta, ja jarri diazue presioa. Eta ez baduzu bere emanaldia ikusi, pentsa? Andoni bezala. Claro, hori. Bueno, ja. Eso, porque hor badakat, claro, es que guantzezten gaude, eta orduan oso zaila dakau, gero beste agendak ustartzea oso zaila da, orduan ezin dut, gauza asko ikusten. Orduan horrekin ja konpontzen dut, ez badet ikusi aitzakia badaukat. Bai. Bueno, galdera. Berez, hasieran erradikalak gara sortu zenean, izan zen, guatuko zeate, baina hasi zianean gaueko manifak, izen bat zeukat, bueno, ez zait etortzen ez, baina buru beroki beltzez eta beldurra aldez aldatuko da uste zala leloa eta hor sortu zen eztabaida handia, erradikalagiak zarete, orduan feminismoa bai baino erradikalak ez, bueno. Orduan hortik atera zan izen burua, ez? Azkenean zan, bai, erradikala gara eta erradikala gararen sinopsian edo azalpenean, erradikalak erraietara jo behar degulako guzti honi buelta emateko. Orduan, erradikalak gara zan pixkat, erradikalak gara, gero erradikalak gararen ere ateatzeza, gu gara erradikalak moderatuenak, que berez ez da intentzio bat zan, zain beste gunoa gindua zen. Orduan, hor zan gara. Bigarren zatia egiterakoan ere, jakinda formatua eta mantentzen zala, ez ginen hasiko beste zerbait, eta orduan, egiteko ere lotura edo, kartela ere oso antzekoa da, koloreak aldatuta, eta ginen, ez, jarriko diogu, eta orduan hori zergatik ginen, eta orduan, erradikalak izateko zer egin behar dugun, berriro, erroetara, lehen erraiak zaten, erroetara joan behar dugu, eta orduan, izango gara, arazoa nundik datorren, ikusten edo aztertzen jarraitzen badegu, eta hori da irauli behar dana, ez? Orduan, noski, egin behar dana da, hori begiak, belarriak, sudurrak, ez? Osa, dena ondo zabaldu, eta gero hitz hauek badakit, baina patriarkatua nola zeharkatzen gaitun eta nola dagoen egituratua gizarte osoa horrekin, zeren gu, anere sartuko dut, baina, naiz eta gauza hauek aztertu eta izugarrizko lana egin behar da detektatzeko. Ez gara konturatzen ze punturaino onartzen dugun patriarkatua gauza naturala izango balitz bezala, ez? Orduan, dago lana ikaragarria, zeren gauza asko naturalizatu dauzkagu, eta ez dira naturalak. Patriarkatua da, titularra.
Nik bea, egia esan, demora pasako nuke zurekin elkarrizketan, baina zure klaun ibilbideari buruz ere galdetu nahi dizut, ez? Nik aipatu dut, oiulari klaunek antolatutako ikastaro batean, klaun ikastaro batean murgilu zinela edo ezagutu zenuela klauna, eta uste dut entzun dizudala zu gehiagin maitemindu zintuena klaunetik, izan zela klaunklusioa. Eta nahiko nuke pixkat kontatzea hori, ze hemen klaunaren inguruan aritu izan gara beste gonbidatu batzuekin ere noizbait, baina klaunklusioari buruz ez gara aritu, eta uste dut oso interesgarria dela, eta politia izango zela zure ahotik entzutia. Bai, bueno, netzako, hori, zuk aipatu bezala, nei klauna oiulari, Virginia Imazen eskutik, berez, lehenengo ikastaroa Raquel Imazen eskutik jaso nuen, bere aizpadala, baina, gero oiulari, ikastaro hori egin da gero, eta beste batzuk egin genitun, eta hortik, Virginiak ja, gonbidatzen gaitu, gonbidatu edo, bere taldean parte hartzera. Eta, konklusioen behintzat inguru hontan, ez dakit sortzailea, edo, berak Frantziatik edo ekarritakoa, Virginia da. Orduan, berarekin lan egin nuenez, ezagutu nitun konklusioak. Orduan, klaunari buruz, badakizue, klauna oso korporala izan daitekeela, edo dala, eta orduan hitzik esan gabe artista ikaragarriak daude, ez da nire kasua. Nik kontalaritzatik nator, lehenengo oiularikin hasieran klauna ez nuen egiten eta kontalaria nintzen, orduan, bapatean aurkitzea klaunak eskini zidan guzti hori, baina hitzekin, non hitza zan oso potentea zen, konklusioetan berez, jardunaldi edo zerbaitetan zaude, apunteak hartzen, eta da, azkeneko momentuan, zuk jardunaldi horien laburpen antzeko bat, ez da berez jardunaldi edukien laburpena, hortako badaude, geroko memoriak eta gertatu danaren inguruko laburpena, baina ikuspegi kurioso batetatik, da pailazo baten ikuspegitik. Netako hori, hor sortzen den adrenalina, porque improvisak eta hutsa da. Hitz egin dezakete, eta orduan, nik uste dut, indarra hitzetan daukadala, baina aldi berean sudurgorria eukitzaren lasaitasuna. Sudurgorriak ematen dizkizu baimen batzuk, esan ditzazket gauza batzuk, sudurgorririk gabe, ausartuko ez nintzatekena. Orduan, netzako hori da, eta esate izuet da adrenalina puntu bat, porrota beti hor dago, beti hor, eta, nola esatea, me pone mucho. Gonbidatu askok esan digute sudurgorriaren asunto hau, erosi behar ditugu guretzat ere sudurgorriak. Nik lehenguan bat topatu nun lankide baten motxilan eta jantzen. Bai? Baina, aizu, Beatriz, bi gauza, entzule gidatzi digute, batek dio aurrekon ikusi nun Zumarragan, eta azeparrek, eskerrek asko Beatriz eta Ane, hemen atzera egin dugu, erradikalak ginenera, ulertu nahi dut, eta entzule berdinak gorkak dio, klaun, ze gogorra eta ze gogok ikasteko. Bide hortatik, seguri ikastaroak eta egongo direla datozen hilabetetan, eta gorka adi egon zen, guk zu ikusten zaitugu klaun, baina gure saioko pertsonairik klaunenak ere maigorostiagak esan digu aizue, ikusi dut Beatriz Egizabal egongo dela, eta besarkada bat eman, nere partez, ostiraetan lankide izaten dugun mai, eta esan digu, Beatrizi, besarkada bat, nere partez, sin falta. Beraz, aztu baino lehen esan bar dizu hori, Beatriz. Beste bat, bueltan. Goiuri biare maio zuri. Bai, ezagutzen dut, egin dugu lan elkarrekin, Intu Jai edo bere taldeekin, eta bearekin, Intu Jaiko beste partaidea, eta ez da mundu oso zabala orduan, gaudenak ezagutzen gara. Eta sudurrak ematen du, egia da, sudurra ere tresna badala, gero zeren nik erradikalak ginenen eta gararen bakarrizketetan ari naiz, ez nago klaun bezala, baina kodigoa klaunetik asko dauka, ez? Orduan, sudurra dala hasiera batean, maskara, batzutan, izan ere, sekretuak hemen kontatzen,
betaurrekoekin ateatzen naiz, eta ez ditut betaurrekoak erabiltzen. Osa, azkenean, bai da, enmaskaratzeko edo pizkat pertsonai, ez, zuzara, baino, badagorra aldaketa bat, eta sudurrak nik uste du, sudurrak teknika ikaragarri bada, ez da sudurra jartzea eta jazta, baino bai, besten zaitula, eta gero nik uste sudurraren eta jantziak ere garrantzia handia du. Osa, azkenean, nik uste baimena ematen duna edo zer gauza izateko da mamarratxa bat izatea, edo erridikulo, erridikulo nahi eta esan, xelebre, publikoaren aurrean zu xelebre agertzen bazara, hori irudiak ikusten ari, naiz, katiuskak, soineko hori, korbata, pues ja, honek esaten duna, pues, jajaja, ez? Ez digun minik egingo, porque da tonta bat. Hau da, tonta izatearen abantaila. Tonta ematearen abantaila. Hoxe. Lehen aipatu duzu momentu batean porrota, eta hau ere esan duzu, porrotaren aurrean beste jarrera bat hartzen lagundu dit klaunak. Bizitzan akaso, sudurgorria jarri beharko genuke gehiago? Bai, jarrera, bai, laguntzen du pila. Bai, netzako beste deskubrimendua ere hoi izan zan, osea, nik egia esan ez da, inbeste, batzutan era aipatzen da, eta egia da badagola inozentzia horretatik, ez zure ume, barne ume hori, nik ez deta inbeste horrekin konektatzen, osea, netzako izan zan, porrotarekin dagoen harremana klaunean, eta klaro, pailazo batean, zenbat eta problema gehiago eta porrot gehiago, hori da, azkenean publikoa eskertzen duena eta horrekin egingo du parre. Orduan, karo, ja automatikoki zuri aldatze zaizu, ez? Baldin bazaude porrota horren bila, bueno, bai, artistikoki, estetiko, ez dakit, karo, ja beste historio bada. Honek ez du esan nahi, nire bizitza porrotak, bueno, me encantan, ez da hola. Baina, bai ematen dizu, inkluso zure arazoak eta kontatzeko garaian, bueno, guazen beste umorea egitea, guazen pixkata ateratzea. Eta haure, batzutan ez, bueno, esan izan dut, nik nire arazoei, umore ezin baditut kontatu, hirugarren pertsona bati, umoretsu edo ni ateatzen eta alarma piztutze zait. Depresiorako bidean egon gaitezke. Orduan... Hiru minutu ditu arratsaleko 6etarako eta Janak esan duen bezala gustora eta luzeriko gineke Beatriz Egizabal Oiokirekin, baino agurtu bartzaitugu eta gainera aukeratu dugu Anela Baka gurekin ezin genuen izan, baina Anela Bakak idatzitako Olat Salvador eta Idoia Asurmendik abesten duten gelditu orkantu honekin, agurtuko dugu arko saio eta horrela borobilduko dugu eta gure erradikalizatuko gara pixka bat. Denak erradikalizatu behar dugu, hori bai, beti. Beatriz Egizabal Oiokigi, mila esker guretzat arte hartzeagatik eta egurra eta kakapila, erradikalizazio guzti horietan, gure izango gara, hemen momentuz erritik atera gabe, gure agendan aipatzen, baina ea, berandu baino lehen ikusiko aukera daukagun bai. Mila esker, Beatriz. Eskerrik asko, Bea. Izan ondo. Bai, berdin.